Kaixo, Aibar! Azkenean iritsi naiz hemen, zuzenean, eta esklusiban! Oso ondo, aizue, beste kontutxo bat. Eibarraldean mirri ikusteko gogoa alduzue. Bai! Seguru? Bai! Tira, orduan datorrela segituan, mirrika kanarruilek iskur bihurria! Iritsi da superbirri espektakularra! Aizue, azken galdera. Eta txirri hemen baldin badago. Eta mirri ere bai, norra raio falta zaigu. Hau gozamen, hau giroa, azenolako ongi etorri beroa eskini diguzuen. Presta dituzue xapitzuriak? Benetan? Tira ba, orduan dena prest dugu, dantzan eta kantuan hasteko. Horixe, entzun desatela baita kontxintxinan ere, gure festaren oihartzuna, Zapi Xuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita bihurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, puilanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Gozo zenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo garrasirik ez du, guztiak lokaltzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunariuko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin
Ze politxak, Eibarren aurkitu ditudan bi pusikarik ederrenak dira. Ze politxak. Aha. Kontxo, txiribiton, zer? Dorre bat egin beralduk, untzagako dorrea bezina hundia? Bai? Ea, gure txiribiton arkitekto. Eri da, maio kegurra txiribiton, ea. Ba, ara elegantzia. Ondo, dotore. Primeran, Politxa. Ara. Tariro. Zuekin, Monsieur de la Chisteron. ¿Sí? Corre. Kuku. Ai, kuku. Aizue, ze lasaitasuna dagoen gaur Eibarko geltokian, ez da? Bai. Patxada ederra, ez da? Kontxo, loteriako kalboa. Ez, mirri, ez. Hau monje budista duk, mirri. Persona espirituala eta noblea. Eta errespetu haundia merezi du gainera. Peregrinatzeko ordua heldu zait eta Euskal Herritik ospa egin behar dut. Eta nola joan behar duk, itxura negargarri horrekin. Nola? Tibetera, Dalai Lama eta Richard Gere bizitatzena. Narratza izda, kakusain. Bai, baina damututa nago ez dut gaiztoa eta maltzurra izan nahi. Erresa duk, nik besara egin, ez egin gaiztakeriarik. Baina ezin dut ebitatu. Begira. Begira, txirri. Begira. Hau eskandalua, baina, Txirri, ez du gain beste, istripu txiki bat besterik ez. Kontxo, istripu txikia. Ui, txiribiton, ze dorre polita egin dut. Ai! Lasai, aitortu, oso dorre itxusia zuan, oso itxusia. Ai, birri. Eta ras, eta Baina, hau injustizia! Hori, a fastidiarse, ala! Ikusten, ez daukat barkamenik, hobe izango dut lehen baile hemendik ospa egin. Agur, birri, ondo ibili. Agur, kakusai, agur!
Kirol, ikusi arte. Eutxi goiari, txirri. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Kakusai, Hare. Hare Krishna. La. Agur. Agur, Kakusai, Agur. Tira, Koko, beinipein. roko. Bai, baina gure pusikarik ederrenak hemen tinte jarraitzen du, eh? Ja, txibito. Berriz ereki behar duk Horretxe, dorea. Bai. Animo! Morrosko. Animo! Eman eurra, hoxe. Txiribiton moneo dugu hau. Nigrizkatu da sao. Tira, animo, eman egurra. Wow, soragarri. Primeran txiribiton! Tariro. Itzuli da, Monsieur de la Chistero. Ah, bravo, Mirri! Mira. Bauri. Kuku, txiribiton. Kuku. Aizue, ez dira zuen sinistuko agian, baina Kakusainen falta somatzen dut, egitan. Egina duki, Euskal Herria divertigarriagoa duk, haren pitokeriekin. Zergatik ez dugu Kakusain berriro deitzen? Hoitze bai! Deituko dugu! Deitu dezagun denok Kakusain, Kakusai! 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 Ea, txinton. Ongi etorri berriro ere Euskal Herrira, Kakusain! Salam alikum, Ongi etorri. Baina, benetan, nauzue mendik ostiko kabidali nahi? Ez, gure artean egotean nahi dugu, ez da? Baina txirri ni gaiztoa eta maltzura nahi. Eta ez da hainbesterako. Bai, pusika ederrak lehertu egiten ditut. Nik ere egiten dut hori, begira. Gillo! Baina, Txiribiton! Chamberlain, nire txanda. Hala, nire karnetak, Liburutegikoa, igeri lekukoa eta bisauro. Baina, Mirri! Guapo! Zemin dago nire kapela? Buruan jantzita daukat, Mirri. Iso ebizatzen, ikuste zuen. Acabo, Monsieur de la Chistero. Baina, Mirri, hau ez da normala tontotuta zaudete?
Begira, agian bai, baina lehen ere esan diagu. Gure artean egotea nahi dugu. Eta lagunak izango gara? Bai. Lagunak ere? Aizu, eta inoiz gaiztakeriren bat edo egiten badute gertatuko da, Betikoa, ura eta saboiarekin dutxatuko haugu. Gulak eta boia, gulak eta boia, Argizago, geltokia asko zer divertigarriago baduk, kakusain lerdoa bertan dagoen. Egia da. Luzaroan ere tximaluze horrek gure kantu ederrak entzuten jarraitu beharko du. Baina nola joan da Txiribito? Txiribito! Nola joan naiz? Kantua? Bazekia zein izango den urrengo kantua. Eta ikbirri? Hombre, argiago ezin, clarísimo, Toto Pintotxo. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Kapitxo hau zulatu nahi duzu, hortin duzu hartasiak. Toto Pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapelkorriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Abona horri, musuaren bat, demozioa diota. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. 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 Iaufa! Hemen utiko dut, hemen txeberta, bai jauna. Katapun. Baina, kakazarra, kakazarra. Orai bai, lo. Bertaz bar egiten duzue, Osongi, hortxe bertan.
Ene. Gaur inspiratuta nago, Oh! Primeran! Bueno, esertzera noa. Lo. Lurrateiatuan gadua lekuan, ibili beharko dugu aurtengo neguan. Reau, reaka... Ara. Lurrateiatuan gadua lekuan, ibili beharko dugu aurtengo lekuan. Baina, ez da posible. Ez da posible. Baina... Bai, ondo jarriko dut. Osongi. Hup! Bai, ederto gaur talentuz jantzita etorri naiz berriro! Opa! Osondo! Etxeriekiko naiz berriro. Naiz kapitan pilotu, neri hartzait, obeditu, Ni naiz Kontxo! Wow! Gaur hemen kontzertu mundiala! Hau bai dela aukera ederra. Eta ni azkarra eta zurra naizenez, beti eramaten dut ere aulki bat nirekin. Beraz, hemen jarriko dut, eta modu honetan, kontzertua hemendik ikusiko dut lehenengo errenkan. Aupa txirri! Primeran. Aupa txirri. Leku ezin hobea. Oraindik hasiko ez denez... Harto kriskipetatzuk erostera noa, Ondo zaindu nire lekua ados? Bai! Gero arte, bordo krispeta badulaz, kapitan pilotu lulaz. Txiri, baina gure txiri, ze txelebrea de gure txiri. Osondo. Kurrusta da, bat. La, txiri. Barrani bilibar, mi, enaixondo ibili, kolkoa bete diruz, lau, xerrilla bakalau! Wow! Gaur, hemen, kontzertu mundiala. Aixue, momenturik egokienean iritsi naiz. Txispun! Esklusiban, ikusiko dut entzungo duk kontzertua aurreneko lerrotik. Gora Supermirri! Jazen den? Aixue, mirrikola baten bila joango naiz, Baina zuek, zaindu mesedez nire lekua, Bai? Ez da ezala inork nire aurkia ukitxu eregin, Komprame? Barranan ibili bar. Mi, Ai, miri. Ipurdia purrustada
Mirri, ikusiko duzu. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Well, you can knock. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do it. Potolon, gure potolona da oberena. Begira. Osongi. La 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 la. Din dan don, din dan don. Kontzertua astera doa, mobidan! Stop! Stop! Ze, kontzertu mundialera zatozte? Bai, zuzendari jauna, bai. Nik erreserbatua daukat aulkia hor lehenengo errenkan. Osongi, iruditzen zaize azkarra. Eta zer da hau? Harto krispeta xume batzuk besterik, ez? Ara, ze ondo, ea utzi momentu batean, ea proba... Hala, segi zure aulkira eta ez eseri, Segi aulkira, eseri gabe. Zuzendari Petrala. Urrengoa, Osongi, zuk ere aulkia erreserbatuta daukatzu? Bai, senyora, palkoa. Osongi, eta zer dau? Ara? Mirrikola. Mirrikola, ea ikus dezagun. Mirrikola. Pizka bat kargatuta zegoen, txikitin, Hala, segi zure tokira, baina eseri gabe. Hala. Apenas, hau zuzendari zurruteroa, hau. Bueno. Aupa, potolon. Bueno, zuk bi auki beharko dituzu zure ipurdi hermosoarentzako. Ara, enekien vegetarianoa zinenik, Ea, begira, potolon, ea, baldita iru. Jesus, ze genio bizia. Hala, segi zure lekura, Eta ez eseri, nik agindu arte. Ederki. Publiko nazkagarria. Kontzertu mundiala entzuteko prest zaudete? Bai, Osongi, hasi egingo gara. Isiltasuna, mesedez. Isiltasuna eta konzentrazioa. Ea ba. Txirri eseri. Txirri altxa. Txirri bera. Txirri gora. Txirri alejop. Alejop txirri. Ea. Mirri eseri. Mirri altxa. Mirri bera.
mirri gora. Mirri alejo, alejo mirri. Osongi, txiribiton eseri. Txiribiton altxo, txiribiton bero. Txiribiton gora. Potolón, alejo. Alejo, potolón. Osongi txalo bero bat. Ederki. Orain, eskala musikala landuko dugu. Adi mesedez. Txirri eseri. Mirri eseri. Txiribiton eseri. Altza ipurdiak. Itzela, txalo bat, itzela. Eta orain, kontzertu antologiko ergonomiko ni behar bezalako amaiera emateko hirurak batera eseri. Alejo, Sondo! Eta, txalo bat. Eta orain, oiukatu denok nirekin. Gora kakuzai! Gora sartu zigu kakuzain zuzendari nazkante honek. Baina horrengoan ikusten dudanean, ziria ez, ostikoa gala entan gozoat ipurriaren erdian. Hori da, txiribiton, ilargiraino bihaldiko dugu. Amandre, ilargiraino. Ilargi amandrea, zer modu xabiltza, gu hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, gauez nire ritmoan egizue dantzan. Eguzki amandrea, zer modu xabiltza, gu hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, eunez nire ritmoan egizue dantzan. Amalur maitea, zer modu xabiltza, gu hemen zure gainean, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, beti nire ritmoan egizue dantzan. Itxaso laguna, zer modu xabiltza, gu hemen zure ondoan, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, beti nire ritmoan egizue dantzan. Natura mandrea, etorri gugana, erromeria bikaina eratu dugu
Entzun Euskal Herria, gaur egun oso garrantzitsua da tren makinista guztiontzat. Ez asmatu zer erosi dudan interneten. Badakit zer erosi duan. Lokomotora berria. Ez. Neu badakit, kapela berria seguro. Ez. Ez eta ez. Txiflo berria ez. Orduan, kantzontzillo berriak erosi dituzu txotxolo? Ez eta ez. Kantzontzillo berriak erosi dituzu txotxolo? La Rosak! Gezurra. Ospa, arbitrutxo. Ikuste, kapela berria behar du. Eskerrik asko. Lokomotora berriarekin munduko makinisterik onena izango intzake. Altza Felipe, trulalai. Txaltata! Entzun Euskal Herria gaur interneten PPS ultramodernoa erosi dut. PPS, pertsona pomposoak sakabanatzeko tresna. SPP. Tira, tresna marabilloso honekin Eibarko trafikoa zuzendu ahal izango dut. Eta mundu guztia bere tokira bidaliko dut. Aupa Pepillo! Eibar! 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 Pepillo, badakit ez duala lokomotora berria erosi. Baizik eta PPSA. Pertsona pomposoak sakabanatzeko tresna! Nik Ipurora ja nahi dut futbol partida ikustera. Eibar ikustera! Eibar! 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 Oso ondo. Ipurua! Ipurua! Nondik joaten da, ea. Bi pauso atzera. Bat eta bi! Flexio txiki bat. Bat eta lau. Beste pauso bat atzera. Abiadura hartzen dutzen da. Lau pauso eskubira. Bat, bi, hiru eta lau. Bi flexio. Koitxo, forman egoteko, Ja! Bi pauso aurrera. Bat eta bi! Bi pauso eskubira. Bat eta bi! Bi flexio. Hola, iritsiko itxo lehenengo diviziora, bai! Bat eta bi! Jarri hor, mesedez. Hemen! Eskailerak gora eta eskailerak bera. Eskailerak bera eta eskailerak gora. Aha, bestela. Eskailerak gora eta eskailerak bera. Oso ondo, orain 5 pauso ezkerrera. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Beste 5 pauso ezkerrera. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Pauso bat eskubira. Bat! Eta eseri. Ahaha! Iepla! Zer moduz, txirri? Primera, zenolako
palkoa daukadan ipuruan, Pepe, futbol partida ikusteko. Eibar! Eibar! Edanok! Eibar! Eibar! Vale. Ixo, Pepillo, entzun diat, Eibarko udaltzain berria izela. jakina, PPS ultramodernoa erosi dut eta... Manik hain zuzen, Eibarko astelena pilotalekura joan nahi diat partida ikustena. Aibar! Vale, primera. Aste, artea. Ez babolio, astelena. Ai, barkatu. Astelena. Hiru pauso atzera. Bitxiri buelta. Beste pauso bat atzera. Lau pauso eskubira. Bat, bost, hiru, eta lau. Oso ondo, bi pauso aurrera. Bat, erdi, eta bi. Bitxiri buelta. Bat, Oso ondo, lau pauso eskubira. lau, pauso. Bost, sei, zazpi eta lau. Oso ondo, jarri hor mesedez. Hor, Eskailerak bera eta eskailerak gora. eskailerak, bera, eskailerak, gora. Eta orain berriz eskailerak bera eta eskailerak gora. Oso ondo, orain, ezker. Esker, Ezker. esker, Ezker. Ezker. esker mi bieder, Ezker. esker mi Ezker. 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 Quieto. Txiri buelta erdia eta eseri. ¡Wow! Zer moduz, Mirri? Estupendamente, Ze polita den, Eibarko astelena pilotalekua. Aitzak, kakanarru. Pepe. Hau, ipuruako palkoa duk. Eibar! Eibar! Mundu guztia sakikau, astelena pilotalekua dela. Abel, Eibar! Abel, Vale. Y yo. Kontxo txiribitón, txantxazelaiko sukaldari txapelketara zatoz. Txantxazelai. Txiri buelta bat. Beste txiri buelta bat. Bi txiri buelta. Orain, 8 pauso eskubira. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, 8. Hiru pauso aurrera, txiribiton. Beste txiri buelta bat. Eskailerak bera eta eskailerak gora. Oso ondo, orain ezker. Ezker. Ezker, txiribitón, vale. Txiri buelta erdia. Eta eseri. Dena ondo, txiribitón. Alde. Baina ze arraio egiten duzu kaldera batek hemen zeran, ipuruan, futbol partida.
Iziri mesedez, Astelena pilotalekuan partida, aztekotan dago eta... Eibar! Vale, nahikoa da! Ixo, mesedez! Pepillo! Amaina auzoan zugatik atezkari dira. Amaina auzoan? Bai. Seguro sari bat eman nahi didatela, Eibarko trafikoarekin egiten ari naizen lan bikainagatik. Bai, antzeko zerbait. Mira, ekarri da zu traste bedenkatu hau. Nik idatuko zaitu. Amaina. Bitxiri buelta. Biflexio. Biflexio. 3 pauso eskuineran. Bat. Bi. Hiru. Flexio bat. Flexio bat. Txiribuelta bat. Txiribuelta bat. 2 pauso aurrerantz. 2 pauso aurrerantz. Eskillara jetxi eta igo. Eskilarak jetxi eta igo. 8 pauso ezkerrera. Bat. Bi. Hiru. Lau. 5. 6. 7. 8. Hemen txegeldituko nahi. Segi. Segi? Bai, segi. Txiribuelta bat, bai. Ondo. Eta orain, aurrera. Aurrera? Aurrera. Segi Aurrera. aurrera. Azkenean ipuruara etorri naiz futbol partida bat ikustera. Neuk ere Astelenan pilota partida ikusi nahi dut, Entzun arretaz, Pepitxok ziri galanta sartu dizue. Bai? Hau ez da ipurua, ez da Astelena, ez da txantxazelai ere. Hau, tren geltokia da. Eta Felipe arrankotzeko puntu-puntuan dago! Orduan egin dezagun lehenbailen ospa hemendik eta kitxo! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo, catucho mis pies.